Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari eta irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Oihana San Vicente, sortuko Nazio Kontseiluko kidea da bera, eguardion. Eguardion. Bueno, larun batean, kalera atera zineten, Euskal Olatu geldiezina lelopean, zer nolako olatua lortu zenutela esango zenuke? Ba, esango nuke izugarria, ikaragarria, ez dakite, kalifikatiboak, baina oso pozik, bueltatu ginen herrietara, Bilboko kaleak bete genituen berriz ere, eta hori bada posteko, eta esango nuke bertan bizi izan genuen giroa, ilusioa, alaitasuna, indarra, ez guk esaten du, independentziarako indarra somatzen zen, energiak, eta hori bada importantea, porque badago, bueno, badugu esker independentismo bat, gaitasuna duena, proposamenak egiteko, proposamen egingarriak, eta ez, jendearen arazoi erantzuteko, baina badugu eskerreko independentismoa ere komunitatea batzeko gaitasuna duen, eta niretzako larun batekoa pixkatori izan zen, ez, ba, ezagutzen ginenak eta ez ginenak ezagutzen bertan bildu, elkarrekin, hori ilusioak, emozioak konpartitu gero gure herrietan, ez, ba, hori transmititzeko eta horren inguruan lanean jarraitzeko, oso pozik. Buru jabetza aipatu duzula, buru jabetzaren aldarrikapena gure herri honetan zein puntutan dela esango zenuke? Ba, esango nuke, badagola, batzutan eztabaida batzuk sortzen dira, ez, ea prozesua dago, enea buru jabetzaren inguruan, eta iruditzen zait, buru jabetzaren eztabaida etengabe dugula mai gainean, etengabe. Eta ulertuta buru jabetza badela herriek eta pertsonek bere etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea. Eta zentzu horretan ikusten ari gara, ez? Orain krisiak kolpatzen ari gaituzten momentu honetan, nola alde batetik herri gisa behar ditugu buru jabetza esparru gehiago izan gure erabakiak hartu alizateko hainbat erronkei aurre egiteko, baina esparru ezberdinetan ere buru jabetza maila eskatzen ari direla, izan maila energetikoan, izan elikaduraren gaia, baina izan feminismotik, izan zaintzan esparruan. Osa, iruditzen zait, aldarrikapen guzti horiek ere nolabait lotzen direla buru jabetzaren beharrarekin eta Euskal Herrian guk, Euskal Herritarrak gure etorkizuna nola eraikin nahi dugun erabakitzarekin, ez? Beraz, iruditzen zait, ez dakit buru jabetza hitzain bestetan erabili gabe ere, buru jabetzaren aldarria dagoela inoiz baina indartuago sektore popular eta ezberdinetatik Euskal Herriko kaleetan, ez? Ba, buru jabetzaren aldarri horrek bat egin duen zuzen ere sedizio delituaren erreformarekin, gogoratuko dugu Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak sedizio delitua albo batera utzi, baina desordena publiko larriekin ordezkatzea defendatu duela, nola baloratzen duzu aldaketa hori? Bueno, baloratzen dugu, iruditzen zaigu, gertaera politikoak desjudizializatzen dituzten edozein erabaki positiboa dela, eta zentzu horretan positiboki baloratzen dugu Madriletik emandako erabaki hori, baina guretzako argia dena da berriro eztabaida honen zentroan jarri behar dugula Estatu Espainolean badirela gatazka politiko ezberdinak, Euskal Herriarekin noski, baina baita herri katalanekin ere, eta momentu batean Euskal Herriarekin beti egin duen bezala, baina herri katalanarekin ere, Estatu Espainolak erabakitzen du, gatazka politiko hori errepresioa eta bide judiziala erabiliz oztopatzea, gelditzea, eta hor dago gure ustetan, ez, arazoaren muina eta horri heldu beharko zitzaio. Zen, orain eginda, sedizio delituaren aldaketa, baina gogoratu nahi dugu ere, beste hamarnaka katalan zigortuak izan zirela, adibidez, Mosal legearekin. Zaut, estatu batek erabiltzen duenean errepresioa eta bide judiziala, arazo politiko bati erantzuna emateko, irtenbide adosturik ez dago. Eta zentzu horretan urrats positiboa izan daiteke, baina guk berriro estatuei egiten diegu deia benetan beren baitan dituzten gatazka politikoei modu elkarrizketatu eta adostuan konponbide bat eman diezaioten, ez. Hildo horretatik Pedro Sánchezek berriro ere aldarrikatu duelako konstituzioaren 145. Artikulu hori indarrean jartzea, baldin eta etorkizun batean independentzia aldarrikapen gehiago egongo balira, ez, hori ere erakusgarri da. Hori da, hori da, eta horregatik esate dugu, guztiaren
Abia puntuan hori badela. Gero egon aldira aldaketa judizial txiki batzuk guk ere Euskal Herrian, ez? Eta ikusten ari gara presen aferan ere erabaki, baina guztiaren muinean badago arazo politiko bat demokratikoki konpondu behar dena. Eta zentzu horretan, bueno, ba, hamarkadak eta hamarkadak daramatzagu hori aldarrikatzen Euskal Herritik, hori aldarrikatzen Herri Katalanetatik eta estaturi gabeko beste nazio batzuetatik, eta bueno, momentuz Madrilen musin egiten diote bide horretan urratsak emateari, baina jarraituko dugu gehiengoak bilatzen, jarraituko dugu aldarrikapen hori beste herriekin batera bultzatzen. Azken finean, hori delako modu bakarra benetan gatazka honi irtenbidea emateko, ez? Bestela lusatu, baina... Memoria ere izango dugu izpide, Jose Barrio Nuevo, Espainiar Barne Ministroiak ezandakoaren aurrean erreakzioak izan direlako PSE-etik, ikusi dugu, bueno, PSOE-en ere, nekuando ez eta Denis Itxasok gaitzetsi dituztelako hitz horiek, zer iruditzen zaizkizu gaitzespen hitz horiek? Ba, bueno, nik igual lehenengo hitzak bidali nahi nizkioke, estatu terrorismoaren biktimen senide eta legunei. Zen, pasaren astean Barrio Nuevo entzunda sentitu genuena, izugarrizko mina izan zen, eta bueno, ba, jartzen gara senide hoien azaletan, eta bueno, ba, hemendik, ez dakit, nire lehenengo hitza beraiei, besarkada bat beraiei, babesa, eta elkartasuna. Eta gero, ba, iruditzen zaiguna da, a ber, ezker abertzaleak darama hamarkadat baino gehiago, ariketa zintzo bat egiten. Zintzoa. Eta da, hemen egonda, hemen badago gatazka politiko bat, azkenengo urteetan, bueno, violentzia mota ezberdinak paraitu dituna, eta sufritu ditunak, eta ezker abertzaleak egin du ariketa zail, gogor, eta zintzo bat, berari dagokiona onartzeko. Bere erantzunkizunak onartzeko. Eta ez hori bakarrik, sufrimendu horren biktima guztiak aitortzeko. Eta ez da erraza izan, bide hori. Ez da bat ere erraza izan, baina egin dugu. Egin dugu, gure herriari, ez dugu egin, ez dakit nortzuk eskatu digutelako, ez dakit nortzuk exigitu digutelako, egin dugu, uste dugulako dela gure herriarekin, gure herritarrekin, Euskal Herriarekin, dugun, bueno, ba, erantzunkizun bat, eta bete behar bat. Eta horren aurrean, beste batzuk, beste alderdi batzuk, PSOE nagusiki Barrio Nuevoren ahotan, baina ez bakarrik hori, PNV-ek eta ez bakarrik ez dutela ariketa berdin egin. Eske telebistan agertzen dira, irrifar batekin, estatu terrorismoaren apologia egiten. Eta ez da ezer gertatzen. Eta impunitate osoz, ez da ezer gertatzen. Eta orduan, minetik karatago gasnarketa politiko bat egiten dugu. Eta da, herri honetan elkarbizitzarako urrats gehiago behar dira. Eta ezker abertzalea ari da. Ari da. Eta ari da zintzotasunetik, ari da urrats sendoak ematen. Uste dugu badela garaia, beste alderdi batzuk, azkenengo urteetan, erabili diren violentzia ezberdinetan, eta PNV aipatu dut, ba, dispertzea edo torturari lotuta, eta zer esanik ez PSOE, eta kasunetan PSE, baina PSOE eta estatu aparatuak, estatu terrorismoari lotuta, benetan, herri honi, begietara begiratu, eta horrelako ariketa zintzo bat ere egiteko. Baina ez gure gatik, ezker abertzaleak ez du ezer exigitzen beraren txat. Ezker abertzaleak planteatzen duena da herri honi itzein behar diogula. Eta esan behar diogu zer gertatu zen, bai. Baina esan behar diogu bakoitzaz ere antzunkizunak izan genituen horretan ere. Eta bakoitzaz bereak onartu. Bereak. Beraz, ba, minetik haratago, ba, erantzunkizun eta ariketa horretarako deia, ez, gure aldetik. Zein eratara egin beharko luke hori PSOE-ek? Ez dakit. Hori bakoitzak, bakoitzaren ariketak bakoitzak ikusi behar du. Ez ki, gu ez gara sartzen hitzetan, esaldietan, moldetan, formetan, ez dakit. Guk egin dugu gurea. Egin ditugu deklarazio publiko ezberdinak, ez, IACS, esker independentismoak eta esker abertzaleak urriaren 18ko adierazpena ezagutzera eman zuten, eta bertan oso ariketa sakona eta zintzoa egin genuen, baina horrekin batera erabaki ezberdinak hartu ditugu, eta bueno, ba bide bat egiten ari gara, ez, ba, biktimekiko errespetuaren norabidean, eta bar. Guk ez diogu bestei esango nola egin behar duten, ez dakit, eta benetan ez dakit. Baina zerbait egin behar dute. Hori da,
barrutik sortzen zaigun hausnarketa politikoa. Herri honek merezi du. Merezi du horrelako zerbait. Migrazioa ere izango dugu izpide, lehen lerroko gaia delako ikusten dugu Bidasoako muga hori apirilera arte itxita mantenduko dutela, lerro buruak behin eta berriro ez, Melillatik datozenak, Italiatik datozenak, Euskal Herrian etxeko lanak eginda ditugu arlo honetan? Ez ditugu etxeko lanak eginda. Eta iruditzen zait, gaia oso komplikatua dela, oso komplexua dela, hori ezin du inork ukatu ez, baina argi dago, bueno, egia da azken egunetan asko hitz egiten dela Melillan gertatutakoari buruz, eta oso larria da, oso larria da Melillan gertatutakoa, eta oso larria da gobernu espainolak ustez, horren gainean erabili dituen gezur eta bueno, izkutatzeak eta bar, baina ez Euskal Herriaren bihotzean ere bizitzen ari gara hori, ez? Eta ez dakite, Ezker Abertzalean badugu migrazioa antirrazismoarekiko edo badugu posizio bat. Hori egia da, esango nuke, bakasi gure jaiotzatik 60 urte dela, ez? Ezker Abertzalean esan genuela Euskal Herrian lan eta bizi den oro Euskal Herritarra dela. Eta posizio horretan mantentzen gara, guretzako Euskal Herria harrera herria da, eta Euskal Herria datorren pertsona oro, Euskal Herritarra da, eta beraz, eskubide guztiak bermatuak izan behar ditu, ez? Baina gero hori errealitatera eramateko politikak egin behar dira, eta gogoratu behar dugu gai honekin eta askorekin zen etengabe gai ateratzen da, garela estaturi gabeko nazio bat, eta burujabetzari gabeko nazio bat. Eta horrek gai estrategiko askotan, benetan politika eraginkor eta erabaki errealak hartzeko ezintasunak ekartzen digu, ez? Gehiago kasu honetan, nun hemen gurutzatzen dira, ez bakarrik Ego Euskal Herriko errealitate administratiboa, baizik eta Euskal Herriko errealitate administratiboarekin batera, ez? Euskal Herri osoaren gai bat dau. Baina tresnak gutxi ditugu, benetan politika migrazioari aurre egiteko, politika eraginkorrak egiteko. Hori esan da, horrek ez du esan nahi, ez dago lazer eginik. Eta badago gobernu ezberdinetan, badago instituzio espazio ezberdinetan, erabaki zehatzak hartzea, batzuk Madrilen hartuko dira, eta beste batzuk hartuko dira hemen, baina badago, ez? Badago borrokatzerik estranjeria legearen inguruan, bueno, ez dakit, gai ezberdinen inguruan, behintzat emigrazioaren gaiari fundamentu zeltzeko, eta ari dira, horrelako eztabaida batzuk, ari dira ematen instituzio ezberdinetan. Baina astu gabe, eta guretzako hori egon behar du beti zentroan, gaur egun eraikitzen ari garen Euskal Herria, etorkizuneko Euskal Herri independentea irudikatzen lagundu behar du. Eta Euskal Herri independente horretan guretzako hemen bizi eta lan egiten duten pertsona guztiak Euskal Herritarrak dira, izango dira eta eskubide duen pertsonak izan behar dira. Honekin lotuta uka ezinaga da gorroto diskurtzoek edo ultra eskuinaren gorakada bat ere egon badela, nola ikusten duzu egoera? Ba, keska handiarekin eta etxo sortuk eta azkera hartzalak azken hilabetetan ari gara, horren gainean egiten irakurketa bat kontuz handitzen ari da, errealitate bat da, eta kezka handiz bizitzen ari gara munduko espazio ezberdinetan, baina batez ere Europan ematen ari den goraka da, Italian gertatutakoa adibide oso larria, baina kezkaz bizi dugu ere Estatu Espainolean eta Estatu Euskal Herrian eskuinean, ultraeskuinean kokatzen diren alderdi batzuen goraka da eta babesaren igoera, ez? Esango genuke Euskal Herrian, ez gaudela puntu horretan, zorionez, eta esango genuke, azkenengo hamarkadetan, Euskal Herrian beste pultzio herritar bat egon delako, pultzio herritar gehiago kokatu izan dena eskerrean, gehiago kokatu izan dena burujabetza eta Euskal Herriaren eraikuntzan, eta horrek maila batean, oztopatu, edo ez dakite zehitza erabiliez, egin duela, fasismoa indar berdinaz izatea, detxo, esango nuke Euskal Herrian oso anekdotikoa dela momentuz alderdi fasisten pisua instituzioetan. Baina esango nuke zerbait gehiago, eta da,
gauza bat dira alderdi fasistak edo ultraeskuindarrak, eta horiek dituzten indarrak, eta beste batzuk dira, beste gauza bada, horien baloreak ze puntutaraino penetratzen aldiren euskal jendartean. Eta hor ere esango nuke kontu zibili bar garela, ez? Eta eskerretik esaten dugunetik fasismoa borrokatu behar dela, eta fasismoari aurpegia eman bazaiola, eta fasismoaren aurrean jarri bar garela, iruditzen zaigu jarri bar garela elektoralki, jarri bar garela kaleetan, baina baita ere jarri bar garela baloren eztabaidetan, zen Euskal Herrian ere pizkat aipatu duzu, ez? Eta ikusten ari gara azkenengo hilabete ez dakit urteetan, balore eskuindarretan oinarritutako deklarazio elkarrizketa eztabaida gure, ez? Gure kaleetan batzutan sentitzen dugu arrazismoa, xenofobia, feminismoaren kontra, beste maila batean euskeraren kontra. Bueno, zentzu horretan fasismoa borrokatzea bada ere ideologikoki eztabaida hoiek eman gure buruarekin, gure ingurukoekin, gure komunitatearekin, eta ez permititzea balore hoiek euskal jendartean indar hartu desaten, ez? Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektuari buruz baina aurkeztuta, Eusko Jaurlaritzak adierazi du 10 eurotik 8 gizarte gaietara edo gastu sozialera hobeto esanda bideratua izango dela, nola ikusten duzu? Ikusten dugu batzuk egiten dutela gauza bat esan eta beste gauza bat egin. Ez, guk askotan errepikatzen dugu, esaten duguna egiten dugula eta egiten duguna esaten dugula. Eta iruditzen zait, PNV eta PSE kasu honetan gauza batzuk esan eta kontatu komunikabidetan egiten dutela eta beste gauza batzu dira benetan hartze dituzten erabakiak. Eta hor, koherentzia gutxi dagoela. Ez? Eta iruditzen zaigu, etengabe errepikatzen ari gara, krisi gogor garai batzuetan bizi garela, krisi hori zoritzarrez Euskal Herritarrak, Euskal Herriaren kasuan edo Euskal Herri langilegoa jasotzen ari da, eta zentzu horretan aurrekontuak ez dira zenbaki hutsak, aurrekontuak erabaki politikoak dira. Eta erabaki politiko horiek eta aurrekontuen bitartez Euskal Herrian garatu nahi duzun eredu bat ari zara irudikatzen. Eta kasu honetan, gertatzen ari da PNV bat diru pixkat gehiago, bueno, pixkat, asko, bueno, diru gehiago planteatzen ari duela aurrekontuetan, zerbitzu publikoetan, baina bitartean ari dela zerbitzu publikoak privatizatzen. Eta PNV horrelako adierazpenak esaten dituen bitartean, Basurtoko zerbitzu buru guztiak, ia guztiak, egin dute irakurketa bat, Basurton gertatzen ari denari buruz hitz egiten, eta bertan beraiek esaten dute, maila batean, ez dakit nola esaten duten, iskutuan zerbitzu horren privatizazioruntz ari dela ematen. Beraz, hori da ari dena gertatzen, hori da PNV-ek hartzen ari dituen erabaki batzuk, ez? Eta zentzu horretan, gure ustez, oza, gaude momentu batean, non eztabaida ez da inbeste zenbat diru gehiago sartzen dugun partida batzuetan. Hemen eztabaida serioagoa da, eta eztabaida da ze eztabaida estrategiko eta ze neurri estruktural hartu behar diren zerbitzu publikoetan, etxe bizitzaren alorrean, garraioaren alorrean, benetan zaintzen alorrean, benetan zerbitzu horiek eraginkorrak izan daitezen eta euskal jendartean dauden arazoi erantzun desaten. Eztabaida ez da diru gehiago edo diru gutxiago. Zen dirua egon badago, kontua da, zen olako eredua indartzen ari zaren bertan eta bertatik kanpo hartzen ari dituzun erabaki batzuekin, ez? Eta bizi dugun testu inguru ekonomikoa ikusita, enpresa handien irabazi milioi dudenen aurrean zer egin daiteke? Tasak eta impuestoak handitu. Hori behar da, bueno, hori leno ere aipatzen genuen, ez? Ez dugu burujabetza osorik eta ez dugu erabaki guztiak hartzeko aukerarik, baina batzuk bai. Eta adibidez, fiskalitatearen gaia eta reforma fiskal baten beharraren gaia horren adierazlea da, ez? Eta da, bueno, hortan baditugu erabaki batzuk hartzeko gaitasuna. Eta batzuk ez dute nahi. Eta etengabe ari dira ukatzen, bat, erreforma fiskal bat sakonean egin behar dela, eta bi, neurri fiskal batzuk nun aberastasunaren banaketan oinarrituko diren.
Eta beraz, jarraitzen dugu ikusten, hori, enpresa handien etekinak, ez dakit, abusiboki gorantza doazela, eta batzuk dirua poltsikotan sartzen jarraitzen dutela, eta bitartean herritarrak pobretzen jarraitzen dutela, ez? Bizitzen ari gara egunero, eta ez dut errepikatuko zenolako zailtasunak dauden, baina gure ustetan badaude neurri konkretuak fiskalidadean eta aurrekontuan jaso aldiren beste batzuk, nun aberastasunaren banaketa, lanaren banaketa eta zaintzen banaketa beste modu batean artikulatu aldiren, ez? Leheno aipatzen genuen hildo horretan eredu, eske hemen ereduen talka bat dago. Eta ereduen talka horretan fiskalidadean ere enpresa handie jarraitzen badute etekin hoiek ateratzen zure herritarrak pobretzen diren bitartean, eredu hori ez du aurrera. Eta gu hori da borrokatzen duguna, ez? Eredu hori da borrokatzen duguna. Ereduen talka ere badago, ez? Energia trantzizioarekin lotuta. Egunotan Egipton ari dira egiten COP27 goi bilera hori, bertatik datorren doinua, zeren antza hartzen diozu? Ba, esango nuke espektatiba gutxirekin. Hori da esango nukena, ez? Ba, ikusi genuen iaz Glasgow gertatu zena, aurten eztabaidatzen ari direna, ez dakite, esatea, edozein neurri, gaia oso larria da, larrialdi klimatikoa eta krisi energetikoa bere biziko garrantzia duten gaia dira, munduan eta Euskal Herrian ere, beraz erdigunean kokatu behar ditugun gaiak dira, eta zentzu horretan gailurra bera eta gailurran hartu aldiren erabakiak ongietorriak dira. Zanate, horri ez diogu ez eskorik esango, baina gero, erabaki horiek batetik ze puntuta daño eraginkorrak diren eta bestetik ze puntuta daño bete ehalko diren, gu ez gara oso sinizdun bertan egiten ari direna, ez? Eta horregatik gure ustetan honetan ere saiatu behar gara hortik eta Espainiatik eta Frantziatik etorriko diren neurriekin batera eta ongi etorriak izango diren neurriekin batera Euskal Herrian bertan eztabaida hori kokatzen eta eztabaida hori erdigunean dago orain eta hori da tokatzen zaiguna momentu honetan, ez da ez naiz hartuko ez ditan hori ematen, baina behar dugu etorkizuneko Euskal Herri batean pentsatu nun energiaren gaia planteatu beharko dugun eta bertan trantzizio bat egin behar dugu, trantzizio energetiko bat planteatzeko derrigortuak gaude. Klima larrialdia eta klima krisiak behartzen gaitu benetan, eta gai hau da leno aipatzen genuenaren oso adierazgarria, tiritak jartzea baino benetan aldaketa estrukturalak planteatzen. Zen munduan dauden baliabideak agortzen ari dira, munduaren ustiaketarekin mundua pikutara bidaltzen ari gara, eta ez da infinitoa. Eta beraz, edo gaiari heltzen diogun bere osotasunean eta planteatzen dugu gure kasuan Euskal Herriak garapen bat eman desan energiaren alorrean, zenolako trantzizioa egin behar dugun, gaur egon dugun eredutik, eta eredu hori da oligopolioa, eredu hori da kapitalismoa, eredua da etekinak gutxi batzuen enpresa eta enpresari gutxi batzuen eskuetan geratzea, eredua da ekoizpena Euskal Herritik oso urrun egitea, hori da eredua eta guretzako helmugan beste eredu bat dago, ez? Askoz lotuta ekoizpen lokalari, askoz gehiago lotuta etekinak lokalean banatzeari, askoz gehiago lotuta herritarren beharri, ez? Beraz, baina eredu batetik bestera trantzizio bat egin behar dugu, eta gure ustetan hori da gaur egun maiganean dagoen eztabaida, ez? Eztabaida interesgarria, sakona, baina eman behar duguna, ez? Herri bezala eta Euskal Herri bezala. Ba, Oihana San Vicente Sorturen Nazio Kontseiluko kidea. Mila esker gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Zuei, mila esker. Urrengora arte.